San Blas egiteko, lehenik eta behin beharko duguna da irina, kilo bat irin, eta horren arabera kalkulatuko ditugu beste osagaiak. Orduan, kilo bat irinekin beharko ditugu 450 gramo azukre, gero, sobre bat, royal edo beste gasifikante bat, bakoitzak erabiltzen duena normalean, 6 arraultza, 120 gramo gurin eta 16 bat edo 13 bat koiaraka da azukar glasa eta noski anisa. Bueno, hasteko egingo duguna da irinera beste osagaiak botatzen joan. Orduan, azukrea botako dugu lehen eta behin, 450 gramoak, royala, eta nire kasuan beste gasifikante bat ere erabiltzen dut, sekretutxo bat, gaseosa egiteko sobrea da. Hasiera batean astuko ditugu osagai hauek apurtxo bat. Eta arraultzak bota aurretik, egingo duguna da, arraultza horietatik bi zuringo banatu. Hau gero erabiliko dugu San Blasaren alde zuria egiteko. Bale. Zuringoak alde batera utziko ditugu gero jasotzeko eta beste arraultzak botako ditugu irin eta azukredun masara. Bueno, arraultzak behin bota ditugula, pixka bat nahastuko dugu. Berdin da, eskuarekin, bakoitzak etxean nahi duen moduan. Eta arraultzak pixka bat nahastuta ditugunean, gehituko diogu gurina. Baina gurina egon behar da, pomada bezala esaten dena, hau da, ia urtua, bai? Eta dena amasatuko dugu, masa uniforme bat eukiko dugun arte. Bakoitzak ikusiko du hobe behar bada irina eta hasieran ditugunean, baina anis txorrostatxo bat botatzea komeni da masara. Hori norberaren gustuen arabera, batzuri anis gustua asko gustatzen zaie, beste batzueri ez. Pizka bat utziko dugu reposatzen masa eta aprobetxatuko dugu opilaren goiko aldea edo alde zuria egiteko. Horretarako lehen gorde ditugun bi zuringoak altzatu behar ditugu a punto de nieve esaten dena. Eta altzatu beharko litzateke hau erorri ezin dira erori, punto de nieve esaten den bezala. Eta gero horri gehituko diogu azukar glasa. Bueno, oso garrantzitsua da zuringoak ondo altzatzea eta gero azukre nahikoa botatzea alde zuria gogortua gelditzeko San Blasean. Zuringoa behin eginda dugula edo prestatu dugunean, opilari forma ematen hasiko gara lehen prestatua dugun masarekin. Bueno, eskukadatxo bat edo pelotatxo bat hartuko dugu. Horria, azpian apur bat irina eman. Eta, hau, norberak ikusiko du, baina pixkat forma ematen hasiko gara. Horretarako, rodillo bat edo sukaldeko botila bat erabili alduzue, eta masa pixka bat aplanatuko du. Masaren lodiera gutxi gora bera, behatz baten lodieraren antzekoa izan beharko da laban sartu ahal izateko.
horrela dugu pila, eta orain bi atzamarrekin emango diogu forma opilari. Da, atximurka egingo bagenu bezala. Bueno, eta hemen izango genuke opila. Laban sartu ahal izateko, opila zulatu egin beharko dugu larregi ez igotzeko. Hau txikitxoa egin dugu, baina bueno, tamaina ba, hartzen duzuen masa kopuruaren araberakoa izango da. Orduan, laba berotuko dugu aldez aurretik 201 gradutara, eta behin beroa dagoenean erabiliko dugu labarako paper bat, gainean jarriko diogu, eta horren gainean jarriko ditugu opilak. Hogeita hamar minutu izango dira, baina labaren araberakoa izaten da denbora hori, eta pixka bat ikusi beharko dugu opila ja kolorea hartzen hasten denean, ba, egina egongo da. Bueno, behin labatik aterata eta oraindik bero daudenean, lehen prestatua genuen alde zuria edo botako diegu gainetik, bai? Oan, ba, koiarakada bat edo hartu, eta koiararekin berarekin banatuko dugu San Blas osoan zehar. Bueno, badago jende bat alde zuriari edo glasari limoi tantan batzuk botatzen diona, ba, pixka bat brilloa izan dezan San Blasak, baina hori ba, norberaren gustuaren araberako izango da. Hau da guk erabili dugun errezeta, baina Eibarko etxe bakoitzean errezeta badago eta San Blasak egiteko modu badago, orduan bakoitzak berea izango du, hau izan da gurea.